iritsi da gau beltza Galdakaora. Baina baldakigu Halloweenetik ezberdintzen? Gau beltza eta Halloweeneko diferentzia da, gau beltza amengoa dela orain dela askotik. Eta Halloween aldiz, estatu batuetakoa da. Berez, gau baltza askoz ere zarragoa da. Udazkena eta neguaren arteko solstizioaren aldaketarekin erlazionatuta dago. Heriotzarekin nahi izan dugu erlazionatu. Naiz da umen jai bat izan, oso garrantzitsua delako gure arbasoak ere gogoraraztea. Aurten antolatu dugu lehenengoko aldiz gau beltza Galdakaon, eta euskara ardatza harturik gure ohiturak berreskuratu nahi izan ditugu. Hau, Ibilaldiko lehenengo ekintza kulturala da. Ikastolako familiak oso pozik gauz. Auzolanean antolatu dugun jaialdi bat izan da. Nahi izan dugu kilometro zero izatea eta gauza ahalik eta gitzien erostea eta dana berrerabiltzea. Kristolako jendetza hurbildu da guri laguntzera eta oso ondo, oso pozik gaude. Hasi izan jende gutxirekin eta apurka juntatu da gero eta jende gehiago eta izan da exito handi bat. Eta espero dugu datorren urtean askoz ere handiago izatea, gauzak hobetzea eta jende gehiago parte hartzea. Apa Galdako!